ikaragarrizko maila daukagun. Denak iristen dira pixka bat lotxarekin, beraien muga horiek jarrita, ez? Eta pixkanaka muga horiek puskatzen dijoaz. Eta beraiek etxean edo eskolan arraro duten ezaugarri horiek jartzen dira balorean hemen estandan. Gauza pila gertatzen dira, gero, modio historiak, disparate bat izango da, eta nik bildurra diot horri. Alex Padillak atzean dagoen guztia grabatu du. Zuk gauza bat egiten ari zinean, beratzen zen iskina batera, eta Alex grabatzen zegoen hori, ez? Orduan dena dauka. Gauza onak, gauza txarrak, eta hori guztia orain ateratzen joango da sareetan. Ni oso gogotsu, ja ikusteko eta kanpogok ikusten duten bai. Hasieran lehiakideak bezala sartu ginen, pixkanaka sortu gendun lagun harreman horri eta orain familia handi bat gara. Nik uste sartu garela pixka bat dano, como aloloko danoko atera eta ez togula hartu inor lehia modun, baizik eta esperientzia bat modun gu baita pertsonalki azteko. Bueno, aurten batez ere baloratzen da pixka bat estenatokian nola mugitzen zeran, 360 graduko artista bat esaten dana. Kriston maila eta esan beharra dago izan dugula oso zaila ados jartzea, denek oso ondo egiten dute. Ikusiko da gainera atalez atal nola doazen hobetzen, eta gu ere ja bukaran, zeiten dugun. Geroz eta kariño gehiago hartzen diozu orduan, geroz eta zailagoa da beraiei epaitzea, oso zaila da.